Jarraituko dugu gaurko saioarekin, oraingo honetan EIGE Euskal Herriko Ikasleen Gurasoen Konfederazioaren agerraldia daukagu eta horretarako gurekin ditugu Arkaitz Aburto Hernando jauna eta Miren Lourdes Imaz Gorostidi Anderea, ongi etorriak biak eta eskerrik asko guregana etortzagatik, zuzenean emango dizuegu hitza zuen aurkezpenarekin hasteko eta gero taldeek izango dute aukera galderak edo planteamenduak egiteko eta azkenik zuek 5 minutuko txanda hauei erantzuteko. Beraz, nahi duzuenean, azteitezkete. Eguerdion, legebiltzarkideok eta eskerrik asko EIGE Euskal Herriko Ikasleen Gurasoen Konfederazioa legebiltzar honetara etorkizuneko Euskal Hezkuntza Sistemari buruzko hitzarmenaren oinarriak zehazteko ponentzia honetara gonbidatzeagatik. Horretarako gaituzu hemen, nire alboan Lourdes Imaz, EIGeko koordinatzailea eta neu Arkaitz Aburto presidentea. Ondo dakizuen bezala, EIGE gara EAeko sare publikoko gurasoen erakunde bakarra eta 450 guraso elkarte batzen ditugu erkidegoan. Azken hamarkadetan, metatu dugun esperientziak eskolaren erabakietan parte hartzeagatik eta ikastetxeen errealitatearen zuzeneko begirale gisa, Euskal Hezkuntza Sistemari eragiten dioten egiturazko arazoak eta zehazki Euskal Eskola Publikoari eragiten dioten mugak sakon ezagutzen lagundu digu. Era berean, Euskadiko Eskola Kontseiluan izan dugun parte hartzeak eta zuzendarien elkarteekin eta gainontzeko hezkuntza eragileekin izan dugun lankidetzak lege esparru berri bati begira lortu nahi dugun helburuei buruz dugun ikuspuntua zehazten lagundu digute. Hala, ponentzia honek jasotzen ditu hezkuntza hitzarmena eta Euskal Hezkuntza Legeari buruzko eztabaida hasi zenetik EIGek egin dituen balorazio eta posizioetako batzuk. Zeintzuek, hezkuntza sistemaren arazo strukturalei eta Euskal Eskola Publikoaren garapenari dagozkien. Denbora gutxi dugunez, legebiltzarraren esku utzi dugu dokumentu osoa. Eta hasieratik azaldu nahi dugu, bertan jasotzen diren gaiei buruz hitz egin eta adostasunak lortzeko disposizioa daukagula. Gai hauek jorratuko ditugu gure ponentzian. Hezkuntza gai nuklear batzuei buruzko balorazioa eta proposamenak, 1992ko hezkuntza itunari buruzko hausnarketa batzuk, hezkuntza hitzarmena eta Euskal Hezkuntza Legea, eta Euskal Eskola Publikoaren kalitatea hobetzeko proiektua. Bai, eta lehenengo atalari helduko diot. Lehenengo atala da hezkuntza gai nuklear batzuei buruzko balorazio eta proposamenak. Lehenengo puntua da estatuko hezkuntza markoaren ezegonkortasuna eta mugak. Ondo dakizuen bezala, EAek ez ditu behar ditugun konpetentziak Euskal Herritarren gehiengoak defendatzen duen hezkuntza sistema propio eta publikoa eraikitzeko. Estatuko lege organikoek, eredu zentralistak eta EAen egin diren politika privatizatzaileen ondorioz ez da aukerarik egon hemen euskara eta eskola publikoa ardatz izango duen hezkuntza sistema propioa eraikitzeko. Eskola publikoa izan da egoera hau gehien sufritu duena. Marko horiek errepikatzen jarraitzen badugu, euskara, kurrikulum propio baten garapena, lekotasuna edo eta hezkuntza eredu publiko hegemonikoa lortzearen helburua aspirazio izaten jarraituko dute, ez errealitate. Kontestu horretan, hauxe gure eskaera. Euskal Hezkuntza Sistema propio publiko eta laiko bat sortzeko beharrezkoak diren lege egonkorrak sortzea eskatzen dizuegu, berauen bidez hezkuntza publikoa indartzeko Europan gertatzen den bezala. Bigarreko puntua, eredu duala eta publiko-pribatu finanziazioa. Europako herrialde gehienetan eskola publikoa da hezkuntza sistemaren ardatza. EAen eredu horretatik aldendu gara estatuan hezkuntza pribatu gehien duen erkidegoa bihurtu arte. Europako hezkuntza pribatu indize altuenetakoa dugu ere. Sistema duala da ikasleen aukeraketa eta gizarte desegituraketari gehien eragin dion faktorea. Sare pribatuaren ituntze eta gain finantzaketa izan dira Euskal eredu dual publiko-pribatua indartu eta ezarri dutenak. Politika hauek Euskal Hezkuntza Sistema desarautu dute eta desberdintasunak eragin dituzte sare eta ikastetxeen artean. Gain finantziatuak izan diren arren, itunpeko ikastetxe askok ez dute inolako interesik erakutzi hezkuntza ekitatea eta gizarte kohesioa bermatuko luketen eskola testuinguru inklusiboak sortzeko. Derrigorrezkoak ez diren etapak finantzatzeari esker, etapa guztiak eskaintzen dituzten itunpeko ikastetxeen garabera favoretu da. Kontrara, sare publikoan egin diren politikek etapen arabera banatutako atomizazioa ekarri dute. Diren azken txostenak bere gorrintasun osoan ondo azaltzen duen bezala.
Hezkuntza arduradunek ez dute ezer egin ituna jasotzen duten ikastetxeei dagozkien betebeharrak betearazteko. Sare publikoa ere arrastatua izan da merkatu antzeko eredu honetara, ikastetxeen arteko desberdintasunak sortuz. Eta egoera hau larriagotu egin da administrazioak ez duelako esku hartu gai honetan. Eta gure eskaerak oso argia dira kontestu honetan. Egungo kontzertazio politika berehala etetea eskatzen dugu Euskal Hezkuntzaren finantzaketa eredua erreformatu ahal izateko. Euskal Hezkuntzaren etorkizunari buruzko eztabaida betean gauden honetan, onartezina da Euskal Hezkuntza sistema hipotekatzen aritzea datozen 6 urtetarako ikastetxe pribatuen kontzertazioa blindatuz. Eta horrela, gai erabakigarri hori hezkuntza eztabaidatik ateratzea. Ez dugu defendatzen irakaskuntzaren doakotasuna baliabide nahikoak dituzten ikastetxe pribatuentzako familientzat. Hala ere, edozein sareetan eskolatutako ikasle zaurgarriak uste dugu behar dutela behar dituzten baliabide ekonomikoak eta hezitzaileak izan behar dituztela. Eta eskatzen dugu baita ere ikastetxe publikoak ia merkatu eredu horretatik ateratzeko politikak eskatzen ditugu. Hirugarrengo puntua, euskara eskola publikoan. Ondo dakizuen bezala, eskola publikoa da euskalduntze prozesuan gehien laguntzen ari den sarea. Izteiren azken txostenean argi agertzen da EAEko sare publikoko ikasleen gehiengoa D ereduan dagoela, 80% bataz bete, etapa guztietan aldiz itunpeko sarean 50% eta 75% bitartean dago. Hala ere, emaitzak kezkagarriak ditugu. Ondo dakizuen bezala, euskarazko ikaskuntza komunikaziorako gaitasunaren emaitzek D ereduan beherazko joera erakusten dutelako 2009-tik 2019 bitartean. Horren arrazoietako bat izan daiteke bi sareetan D ereduan ematen den ikasleen goranzko joera. Ikastetxeetako ikasleen osaeran dauden desorekak eta euskara irakatzi eta ikasteko metodologien eraginkortasunik eza dira gure ustez euskarak gaur egun bizi duen errealitatearen arrazoi nagusiak. Uste dugu eskola publikoak euskara biziberritzeko proiektu bat behar duela egungo errealitate berean planteatzen dizkion erronkei arrakastaz erantzuteko. Bai, eskola barruan, antolakuntza eta planifikazioaren bidez, baliabide pertsonal eta materialekin eta arreta pertsonalizatua hobetuko duten aniztasunari arreta emateko metodologikin eta baita ere eskolaz kanpo. Argi daukagu, euskarazko doako jarduerak eman behar direla, arlo ez formalean ikasle guztientzat aukera berdintasunaren printzipioaren arabera. Eta eskaera gure argi da, eskatzen dizuegu hizkuntzen ikaskuntza integratua arautuko duen lege bat adostea, bi hizkuntza ofizialak benetan ezagutzea eta antzerreko hizkuntza behar bezala jakitea ahalbidetuko duena. Laugarrengo puntua, eskolaratze eredua eta eskaintzaren planifikazioa. Hezkuntza eskaintzaren planifikazioa ez eguneratu izanak, hezkuntza proiektuen arteko lehiak eta administrazioaren jarrera ez interbentzionistak eskolatze sistema bidegabea, segregatzailea eta desorekatua garatzen lagundu dute. Eskola publikoa duela urte askotatik ari da egoera horren ondoriak jasaten, eta horrek garatu diren hezkuntza politiketan konfiantzarik eza sortu du gure hezkuntza komunitatean. Datu batzuk ematearen eskola mapa desorekatua daukagu aipatu bezala, eskola publikoak atomizazioa jasaten du. Izeiren txostenaren arabera, soilik lehen hezkuntza eskaintzen duten ikastetxeen 85% publikoa da. Aldiz, lehen hezkuntza eta DBH eskaintzen duten zentroen 86% pribatua da. Egoera horrek sare publikoaren irudiari eta plangintzari eragiten dio. Proiektu integralak antolatzea sailtzen duelako eta ikasleak galtzen direlako lehen hezkuntzatik DBH-era pasatzea. Ikasle zaurgarrien eskolaratzeari dagokionez, ondo dakizuen bezala, profil sozioekonomiko eta kultural baxuko ikasleen kontzentrazio handia duten ikastetxeen 80% publikoa dira. Bestalde, ez lehen hezkuntzako laugarrengo mailan, ez DBH-ko bigarren mailan, ez dago atzerritar jatorriko ikasleen banaketa orekaturik EAEko ikastetxeetan. Eta ondo dakizuen bezala, desoreka hori eraginak egiten sortzen ditu emaitza akademikoetan. Eta horrek eragin argia dauka gizarte kohesioan eta orokorrean sistema osoaren hezkuntza kalitatean. Gure proposamenak eskola publikoaren eskola mapa berritu behar da, gure aspaldiko eskaera. Sare publikoaren ekitateari eta errendimenduari eragiten dieten gaiei heldu ahal izateko. Eskola plaza publikoak betetzari lehentasuna emango dien eskolatze eredua eskatzen dugu ere. 0-3 publikoa sustatuko duten eta ikasleen eskola publikoan jarraituko dutela bermatuko duten politika estrategikoak behar ditugu ere. Eta familien kontsulta eta partaidetza eredu dezentralizatuak garatu behar dira. Udal kontseiluak, lurraldeko plangintza batzordeak eta bar. Eskolatze prozesuak hobetzeko eta hezkuntza politiken eraginkortasunaren jarraipena egiteko. Batzorde hauetako batzuk jasota daudeia da araudian, baina
ez dira martxan jartzen, adibidez, planifikazioaren jarraipenerako lurralde batzordeak. Guk ere aspalditikan eskatu izan dugu hauek aktibatzen, baina ez da horrela egin. Beraz, familiok ez dugu izan aukerarik horietan parte hartzeko. Eta azkeneko puntua, publikotasunaren esanahia eta hezkuntza zerbitzu publikoa. Zaretan, hezkuntza eztabaida titulartasunean, publikoitzaren esanahian edo hezkuntza zerbitzu publikoaren eraketan oinarritu izan da. Ikastetxe pribatuak saiatu dira argudiatzen eskubidea dutela hezkuntza zerbitzu publikoa deritzonaren parte hartuak izateko. Eskubide hori, bestalde, ondo dakizuen bezala, indarrean dagoen legeriak aitortzen die. Beren burua, interes sozialeko ikastetxe izendatzeak hala ere ezin du eskutatu titulartasun pribatua dutenik. Ez da ikasleen izekak sare publikokoak baino askoz handiagoak direnik ere. Ikastetxe publikoak administrazioaren zentro gisa mespretxuz etiketatzeko ahaleginak ere utz egin du. Ikastetxe publikoak ez dira tokatzen den gobernuaren administrazio erabakien mende dauden ikastetxea soilik, baizik eta hezkuntza komunitatearen parte hartzan oinarritutako espazioak dira. Gure ustez, hitz joko hau hoek utz egin dute eta saiakera bat besterik ez da izan publikoaren esanahian nahasmena sortzeko eta euskal eskola publikoaren balio soziala desitxuratzeko. Bestalde, bi titulartasun dituen hezkuntza zerbitzu publikoa ateratzeko proposamena berritzaile gisa aurkeztu nahi bada ere ez da asko urruntzen egungo eredu dualetik. Kontestu honetan, gure eskaerak egungo eredua elikatzen ez jarraitzeko momentua iritsi dela uste dugu, arlo publikoaren balio soziala balioesteko helburua duten publikoak babesteko baino. Eta kontestu horretan, gure proposamena kohesio eta justizia sozialerako euskal hezkuntza publikoaren zerbitzua sortzea da. Elkarlanerako gobernantza egiten duten titulartasun publikoko zentroek osatua. Proposamen hau, zerbitzu horretan sartu nahi duten titulartasun pribatuko zentroentzat irekita dago, horretako hezkuntza proiektu inklusiboak garatzen dituzten edo zerbitzu horretako bide izateko baldintzak bere gain hartu nahi dituzten ikastetxe pribatuen publikazioa arautu eta erraztuko duen lege bat negoziatzearen alde gaude. Bigarrengo atala, hemen egingo ditute hausnarketa txiki batzuk 92ko hezkuntza edo eskola itunari buruz. Finantziazioari dagokionean, argi daukagu, sare pribatuaren egungo gain finantziaketa 1992ko hezkuntza itunean zehaztu zela. Planifikazioari dagokionez ere baita, itun horretan jasotzen zen, publiko-pribatu kuotak mantendu behar zirela, eta horrek azkenean ez digu eskola publikoari ez dio azten utzi, zen eta botere publikoak irakaskuntza publikoaren edapena egitetik salbuetzi ditu. Hala ere, esan dugun bezala, ikasleak sareen artean banatzeko kuota mantendu da, baina horrek ez du balio izan bi saretan tipologia desberdinak bi saretan tipologia desberdinai erantzuteko. Aipatu bezala, bi sarek ez dute konpromiso bera hartu aukera eta hezkuntza berdintasunarekin, ikasleen aniztasuna errespetatzearekin eta onartzearekin. Eta euskarari buruz ere aritzen zen ituna eta horri buruz hitz batzuk. Eskola publikoa mespretxuz etiketatzeko izan diren interesei eta interes korporatiboei esker, eskola publikoa EAEko garapen politiko eta sozialetik kanpo dagoen entitate gisa irudikatzeko irudi faltsua zabaldu nahi izan da. Eta horrek zaildu egin du irakaskuntza publikoak herri honen hizkuntza berreskurapenean eta gizarte kohesioan duen benetako eginkizuna ulertzea. Laburtzearren, gure azterketaren arabera, 92ko itunak hezkuntza sistema publikoa garatzen lagundu beharrean gaur arte iritsi den sistema duela finkatzeko mekanismoak ezarri zituen. Hirugarrengo atala, hezkuntza hitzarmena eta euskal hezkuntza legea. Guk argi utzi nahi dugu hasieratik, guk ez digula uko egiten euskal hezkuntza arautzeko lege berri baten eztabaidari, baina argi utzi behar dugu, herritarrak ezin direla nahastu beste hezkuntza eragile batzuk esan duten bezala, hezkuntza sistemari eragiten dioten egiturazko arazoei erantzuteko, kasu guztietan ez da lege berri bat behar, konpromiso politikoak baizik. Kontu batzuk ezarreterren, hainbat aldiz izan dugun bezala, Euskal Eskola Publikoaren legea ez da bere osotasunean garatu, horre hainbat helburu zeuden, elebitasuna, ikastetxen autonomia, eta bar, eta modak izan bezala, ez dira bete. Horrek deskonfidantza sortzen dugu Eskola Publikoko familiei. Hezkuntza sistemaren osotasunari eragiten dioten egiturazko arazoak daude, eta badakigu arazoiek konpontzeko erabaki politiko ausartak hartu behar direla. Iritsi da garaia politika eraginkorrak ezartzeko eta dena lege berri baten esku ez usteko. Gero parte hartze prozesuari buruz, euskal hezkuntza legea egiteko parte hartze prozesuari buruz. Argi daukagu adostasun zabal politiko batez gain, adostasun sozial zabala ere behar duela hezkuntzan ematen diren aldaketak. Horrentarako, borondate politikoa, lidergoa eta negoziaziorako jarrera irekia beharrezkoak dira. Euskal Eskola Publikoko familien eta hezkuntza komunitatearen ordezkariek parte hartu behar dute negoziazio horretan.
Funtsezkoa da, hezkuntza legeak ezartzen dituen helburuak arrakastaz garatzeko ardura izango duten hezkuntza komunitatea osatzen duten kideek bertan parte hartzea. Zentzu horretan, orain arte hezkuntza hitzarmena egindako ibilbideari buruz, apunte batzuk. Alderdi politikoen artean lortutako akordiei buruzko sekretismoak, hausnarketak egiteko gai multzorik ez egoteak, lehen bo zeuden, orain ez dakigu. Guzti horrek ez digu argi utzi zein izango den prozesua, benetan hezkuntza hitzarmen bat lortzeko. Uste dugu argitasuna falta dela. Eta beste batzuetan adierazi dugun bezala, eta berriro dugu, hezkuntza komunitatearen kontsulta prozesu bat eskatzen dugu. Bai, eta herritarren kontsulta ireki eta gardena ere. Uste dugu, hori dela honena, hezkuntza esparru egonkor bat diseinatzeko. Nola nahi ere, gu ja bagaude barne kontsulta prozesu bat egingo dugu, horretan gaude, eta amaitzen duguna, zuen esku utziko ditugu, baita ere, horren emaitzak gaur bertan, dokumentu hau utzi dugun bezala. Bai? Eta, azkeneko atala, Euskal Eskola Publikoaren kalitatea hobetzeko proiektua. Hemen eizeko ordezkaria egon zen bezala guk ere eskara berdina egiten dugu, aspaldidanik egin duguna, Euskal Eskola Publikoaren kalitatea hobetzeko proiektua, dokumentuan, horri buruzko informazio gehiago daukazue, sakontzeko, baina gure ustez, gai hauei heldu bertzaile, ikasle guztientzako eredu pedagogiko arrakastatsua, euskara bizi berritzeko proiektua, inbertsioak eta baliabideak, gobernantza eredu berria eta deszentralizazioa. Eta labur bilduz, gure eskaerak, Euskal Hezkuntza Sistema propio publiko eta laiko bat sortzeko beharrezkoak diren lege esparru egonkorrak sortzea. Egungo kontzertazio politika berehala etetea. Hizkuntzaren ikaskuntza integratua arautuko duen esparru bat adosteko bi hizkuntza ofizialak benetan ezagutzea eta atzerriko hizkuntza behar bezala jakitea ahalbidetuko duena. Kohesio eta justizia sozialerako Euskal Hezkuntza Publikoaren zerbitzua sortzea. Titulartasun publikoko zentroek osatua. Erantzunkizuna, Euskal Hezkuntza Publikoa arautzen eta garatzen duten hezkuntza arau eta programekiko eskola publikoa indartzeko politika eraginkorrak. Adostasun politiko zabala, adostasun soziala eta hezkuntza komunitatearen kontsulta parte hartzailean oinarritutako lege esparru berria. Eta bukatzeko Euskal Eskola Publikoaren kalitatea hobetzeko proiektua. Eta honekin, eskerrik asko, zuen denboragatik, eta hasieran esan dugunez, legebiltzarraren esku utzi dugu dokumentua, eta bertan jasotzen diren gaiei buruz hitz egin eta adostasunak lortzeko disposizioa daukagula. Eskerrik asko zuei, Aburto eta Ima Jaun Andreak, orain taldeen txandara pasako gara, eta hasiko gara talde sozialistatik, beraz, Pastori jauna, zurea da hitza. Buenos días, Arkaitz y Lourdes, bienvenidos a la ponencia. Les agradezco muchísimo la exposición que han hecho a la carrera, no está quedando remedio, casi se nos ahoga Lourdes. Pero en fin, en cualquier caso quiero decirle que, como ustedes saben, tenemos puntos de discrepancia en lo que han planteado, pero tenemos también muchos puntos de acuerdo y de coincidencia respecto al concepto de la escuela pública. Y lo que sí nos parece es que ustedes son un elemento importante, troncal, a la hora de definir las bases de ese acuerdo. Entiendo que tengan diferencias sobre el procedimiento legislativo que se pone en marcha, que es crear una ponencia, que se ha tratado de convocar a ella a muchísima gente para que dé su opinión, y probablemente el procedimiento se pueda mejorar, pero creo que es un elemento muy válido, porque pensamos que sin un gran acuerdo político de base, todo lo demás queda un poco cojo. Lo que sí me parece es que una vez cuajados los mimbres básicos de ese gran acuerdo político que le dé estabilidad al sistema, queda después la otra parte, ¿no?, que es la de contar con su colaboración y con la de otros agentes educativos. A nosotros nos parece que la suya es una de las troncales y fundamentales, pero eso entiendo que no debe desvirtuar el impulso político que se le quiere dar en primer lugar desde este Parlamento. Y por lo demás, nada más que agradecerles muy sinceramente su presentación y el trabajo que vienen desarrollando en pro de la Escuela Pública Vasca. Muchas gracias. Eskerrik asko, Pastori jauna, orain Euskal Herria Bildu taldetik, Arrese jaunak daukaitza. Euskal Herria Bilduren izenan, Arkaitz eta Lourdes, eskerrik asko gaurkoan hezkuntza hitzarmena lortzeko ponentzia honetan zuen ekarpena egiteagatik. Aurretik esan den bezala, guk ere bota dituzuen
esposaketan egin duzuen gauza askorekin bat egiten dugu, beste askorekin agian gutxiago, baina bai nahiko nituzke aipatu bota dituzuen kontu batzuk, okerez banago Lurdesek bota dituen kontu batzuk. Aipatu da, zalantzetan jartzen duzuela, prozesu guzti hau eramaten ari den sekretismoa, hitz aipatu duzu, esan duzu ere argitasun falta dagola, eta esan duzu ere ez direla ezagutzen etorkizuna zehaztuko duten blokeak. Aurretik, okerez banago, ez duzu aipatu, baina suposatzen dut Kristina Uriartek abiarazi zuen prozesuan 5 bloketaz eztabaidatzeko aukera eman zen, eta oraingoan ez direla ezagutzen. Nik horri argipen bat egin nahiko nioke, ez dudalako nik horrela pertsibitzen izan ere, iruditzen zait hasieratik ponentzia honek helburu bat izan badu izan da agerraldi ahalik eta gehienen agerraldi ahalik eta gehieni aukera ematea hemen egoteko, ohiko positiboak esan da ere, ohiko eragileez gain hainbat aditu, hainbat profesional, ikastetxetako zuzendaritza talde, aditu hezkuntzan, baina baita bestelako sektore batzuetan ere egon direnak gonbidatuak izan dira, eta nik uste dut gauza importante bat lortu dugula hasieratik ponentzia honetan, eta izan da guztia publiko egitea. Eta publiko egiten ez dena momentuz ez da existitzen, dena depositatzen ari da streaming bidez ikusten ari da, depositatzen ari da Legebiltzarraren webgunean, eta beraz nik ez dut guztiz konpartitzen bota den argitasun edo sekretismo falta, izan ere, dagoena da ikusten dena eta publiko egiten dena. Eta blokei dagokionean, nik behin baino gehiagotan publikoki ere adierazi dut, ponentzia honek badu beste gauza positibo bat, eta da, ordezkatua gauden alderdi guztiok adierazi dugula eztabaidarako eta gogoetarako borondatea marra gorririk gabe. Eta uste dut, nire ahotik irten bada ere, hau guztietatik irten dela berdina. Edozein gai eztabaidatu daiteke, edozein gai ekarri daiteke, eta edozein gairen inguruan ari da ponentzia hau hitz egiten. Eta horretik alderdi sozialistako kideak esan duen bestela, hau prozesu legegile bada, beste modu baten egin ziteken, baina egia da ere, eta ez dakit hau partekatuko duzuen edo ez, baina gure iritzia bada, orain arte behintzat ez da egon aukerarik, ez dugu aukera errealik ikusi mugimendu sozialen aldetik, hezkuntza eragileen aldetik, zuen kasa nolabait akordioren bat erdiesteko lege bihurtu litekena, eta bai zuertatu da, ikasturte honetan, legegintzaldi honetan bai zuertatu da, alderdion artean, zikiera akordio bati ekiteko, ponentzia hau sortzeko borondatea edo aukera, eta hori da baliatu dena. Ez dut uste ere hau denik bide bakarra jorratu behar dena hezkuntza hitzarmen bat lortzeko, ez da gutxiago ere hezkuntza lege bat lortzeko, baina bada, aukerak horrela zuertatu direlako, bide bat jorratzen ari garena, eta berriz dinote, ez dut uste bakarra izan behar denik, baina bai da, agian aukera gehienak izan dituenak oraingoan garatzeko eta listo. Eta bestetik bai aipatu nahi dut, nik bai bat egiten dudala, aipatu dituzuen 2 konturekin, eta bata da, hezkuntza sistemaren baitan, hezkuntza eredu publikoak hegemonikoa izan behar duela, gaur egun ez da, eta bai iruditzen zait, etorkizunari begira dukan erronketako bat hori badela. Aipatu duzue, hezkuntza eredu publiko hegemoniko bat behar dugula, eta bai uste dut horren bidean adostasuna ahalik eta zabalena lortu beharko genukela, eta iruditzen zait, badugula horrean erronka bat, eta horren bidean egin beharko genukela, hezkuntza eredu publiko hegemoniko bat bihurtzeko, eta bestetik ere partekatzen dut kontzertuen inguruan, berritu bat diren kontzertuen inguruan egin duzuen gogo, eta iruditzen zait gauza bakoitzak orden bat duela, eta orain oinarrizko hezkuntza akordio bat lortzeko prozesuan gaudela, ondoren hezkuntza lege bat etorriko da, eta horrek ekarriko duen kontzertazio eredu bat edo beste definitu beharko genukela, beraz guri ere zalantzagarria iruditzen zaigu kontzertuak berritzearen prozesu hori orain edo dagokion gertuko hilabete hauetan egitea akordiorik oraindik erdietsi gabe eta hezkuntza lege berri bat definitu gabe. Eta hori oso lotuta dago aipatu duzuen eskola maparen berritzearen beharrarekin. Eta postu hau ere bota duzuela
dokumentu hau okeres banago edota osatuko duzuen berri bat zuen IG guztiekin partekatuko duzuela, barne gogoeta bat egingo duzuela, edo kontsulta bat egingo duzuela, depositatzeko ostean ponentzia honetan modu demokratikoan zuen guraso elkarte guzti horiek duten iritzia. Beraz, ez dukat inongo galderarik, espero dut dokumentu hori adosten duzuenan, odana dalakoa egiten duzuenan, depositatzea ponentzia honetan, eta egon ziur oso kontutan hartuko dugula ponentzia honetan atera ditugun ondorio horiek erdi esterak orduan, eta besterik gabe eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrese jauna, eta azkenik Euzko Abertzaleak taldetik Arrizabalaga andreak daukaitza. Eskerrik asko batzorde burua, gure taldearen izenean baita ere, lehenengo eta behin ondo etorri amatea Aburto jaunari eta Inatze Andreari. Eskerrik asko gaur hemen emandako azalpenengatik, nire taldearen izenean ere esan beharra daukat, hemen adieraziteko gauza batzuekin ados ez gaudela, beste batzuekin egon gaitezela, baina bai esango nuke, nik aurretik hitz egin duten bai Pastoriona eta bai Arrese jaunak esan bezala, horretarako gaudela hemen, ezta? A calzón quitado, como se dice, zuon, eragile guztion ekarpenak jaso ahal izateko, guzti horiek aztertu ahal izateko, eta guztien artean adostasun ahalik eta zabalenera heltzeko. Hori da gure helburua, zintzoa da ganera, hori da konpromesua baita ere gobernuaren partetik, eta uste dut benetan prozesua ez dakit egokiena izango den ala ez, baina behintzat zintzotasunez zabalua dagoela eta bai ikusten dugula eragile guztien partetik borondatea dagoela, asmoa dagoela, testu ingurua egokia dela, eta beraz une hau aprobetxatu beharra daukagula. Zuok esandako 1992 urteko itun horrek ez zuela funtzionatu, gaur egun egoera ekarri gaituela, hau osan horreri buelta ematera eta alik eta oinarririk sendoena eta hoberena esartzera etorkizunari begira ezer gutxi guzti honi gehitzeko kontuan izango ditugula, aitortza egiten diot nik, neuk, eta baita ere nire taldeak eigeri. Zuk hezkuntza komunitatearen eragilezaren hein handi batean, gainera zer nolako pisua denok dakigu, ni bebai eigeren parte naiz, gainera pertsonalki beraz prozesu horretan ere parte hartu ahal izango dut. Beraz, ezer gehiagorik guzti honi batzeko, eskerrik asko benetan gaur hemen egoteagatik, eta espero dut guztion artean zerbait oso positiboa ataratzea prozesu guztionengatik. Eskerrik asko, Arrizabalaga andrea, orain daukazu hitza planteatutako galderei erantzuteko. Eskerrik asko guztioi. Ni pixkate argitzearen, ez dakit, alakoa motz egin izan behar dugu, igual, batzuk ez dira ondo ulertu, baina nik noski ez diogula kenduko espazio honi daukan legitimitatea, diot hori argi utzi, argi daukagu espazio oso importantea dela, bai izan dugu, adostasun politikoaz gain, adostasun soziala behar dela, eta hezkuntza komunitatea parte izan behar dela eztabaidaren, nik hori argi utzi nahi dut, eta espazio honi kendu gabe daukan, garantzia, azkenean herritan ordezkariak zarete, orduan zentzu horretan hori argitu nahiko nuke. Pixka bate blokei buruz hitz egin dugu, gu bai faltan bota dugula ziratikan argi izatea, zerri buruz, ze jasoko duen akordio horrek, edo akordio horretan ze gai buruz hartuko diren adostasunak, ze guretzat hori garrantzitsua izango litzateke, honetan ez dakigu zerri buruz ze jasoko duen hezkuntza hitzarmen horrek, badakigu 92koa ze jaso zuen, baina oraingoak ez dakigu, orduan guk bai hor faltan bota dugula hasieratik argi izatea ze gai buruz ze gai ikutuko dituen akordio horrek. Hortaz hori esan nahi nuen, bale? Eta, bestalde baita ere, guk uste dugu, eta herri honen gehiengoak argi daukagu eskola publiko indartsu bat behar duela, eta eskola publikoaren aldeko gehiengo bat daukagula gizarte honetan, eta uste dugu momentua aprobetxatu egin behar dugula, ez errepikatzeko 92an gertatu zena, ez? 92an azkenean, esan dugu dan bezala, finkatu ziren, egungo eredu dualaren oinarriak finkatu ziren, eta ordutik ona jarraitu dugu eredu dual horretan sakontzen. Gure kezka da, berriro ere, egoera berdineretara joatea. Hau da, berriro,
hezkuntza hitzarmen bat eta lege bat egitea, praktikan gauzak bere horretan usteko, ez? Eta guretzat hori, trampa bat litzateke, ez? Urtea daramatzugu esaten, hezkuntza sistemak berritu egin behar dela, transformazioa behar dugula, eta hori ezin da izan eskusa bat, orain daukaguna mantentzeko. Hau da, hezkuntza sistemaren erdia publikoa izatea eta hezkuntza sistemaren erdia pribatua. Gura ustez, herri honek merezi du osasun publiko indartzu bat daukan bezala, hezkuntza publiko indartzu bat izatea. Eta esan dugun bezala, guk hezkuntza publikoa hitz egiten dugunean argi daukagu, titularitate publikoa hitz egiten dugula. Ezin da ulertu, ez dakit, ehuneko finantzazioa izatea, publiko ez den eskola bat, non ondasun hori ez da herritar guztiona, baizik eta herritar batzuena bakarrik da, ez? Orduan, gure ustez tramparik ez da egin behar, benetan hezkuntza sistema transformatu nahi baldin bada, gure ustez, eta hor sakonean eman dizugu informazioa, aprobetxatu behar dugu momentu honetan, Osakidetza indartzu bat daukagun bezala, hezkuntza publiko indartzu bat izateko, gure gizartean eta guk argi daukagu, herri honen gehiengoak hori nahi duela, besterik ez. Eskerrik asko, Aburto eta Imaz jaun Anderek gurekin partekatzagatik, zuen ikuspuntua, gure esker onak ponentzia honen izenean, eta agurtuko zaituztegu eta guk gaurko egitaragoarekin jarraituko dugu, beraz, eskerrik asko, biori.